Zubizarra ikastola eta euria barra. Oso gauza politia gertatu zaitu orain, gaur abiatu nahi dut eskolaz eskola egiten duten estrenoko aldiz, eskolan zuzenian agertzie, eta kontatu nahi nun, kontzeptu oso polit bat irakasle batek kontatu ziana, baina oso gauza magikoa gertatu da, orduan hori ere erantziko dut, ateren aurrean dago. Irakasleare kontatu zidana, oso politia iruditzen zait, irakasle, liburuzai, gazteekin edo ikasleekin, gabiltzan edo noretzat. Hemen ikanpo, hemen, garena izan gaitezke neurri batien, onerako eta txarrerako. Nire problemak, nire arazoek, nire minak, hemen euki ditzake. Baina hau zeharkatzean, klaseko atea, hemen, Hermesen ataria da. Gero esplikatuko dut hobeto zer da Hermesen ataria, hemen zerbait gertatzen da. Nik hau zeharkatzean, ja ezin naiz berdina izan. Bueno, badatoz hemen ikasle batzuk, laizterka, eskerrik asko. Kaixo. Hau zeharkatzean, hemen zerbait gertatzen da. Eta irakaslearek kontatu zidan ez oso ondo, ni hemen ezin naiz berdina izan, ze hemen erantzukizuna biderkatu egiten da. Nik hemen nire onena emateko beharra dauket. Orduan, zer gertatzen da? Hori egiten badezu, irakaslearek esan zidan kontatzen diela asko irakasle hasiberriei, edo liburuzain hasiberriei, zuk zure minak, zure zauriak, zure kezkak, zure liskar guztiak klasetik kanpo uzten badituzu, eta hemen sartzean zure onena ematen badezu, gertatzen dana da, magia. Askotan esaten da, gazteek ez dutela ezer nahi, ez direla animatzen. Galdetuko diet, baina bizi izan behartzen duten, bizi izan deguna. Egia da ez zaretela animatzen, eratzen dezakezue. Eta orain gaina, irautza txiki bat abiatu behar dugu, gero kontatuko izu eta gian urrengo bideoan, irautzarena egia da, prestatu zaitezte. Balmazedan abiatuko da, baina gero iritsiko da beste leku batzuetara. Erakutsiko dugu, esaten den gauza asko ez dala egia. Gazteak daude bizitzeko irrikitan, eta ez badut egiten gure errua da. Irakasleona, hezitzailena, liburuzainena, guk txinparta hori pizten lagundu behar dugu. Eta egiten badeu berez pizten da bakarrik, ze gazte hauek, zuzkoak die, eta itzaltzen baitugu gure errua da. Asko hori nahiz aztertzen, hain zuzen ere nola piztu daitezken, gazteak eta ez gazteak, baina bereziki gazteak. Eta lortzen danean, hemen oso gauza berezia gertatu da, klase honekin, kaixo, iritsi da atsedenaldia, eta zema juntzarete kanpora? Inor ez da jun, dana gelditzen dira. Hori da opari izugarria, eta pentsatzen dela irakaslearen aholkoa jarraitzagatik. Sartzen garenean atetik, beste norbait gara, gure alde txarrak han gelditzen dira. Alde honak ekartzen ditugunin, hau da emaitza. Eskerrik asko zuei, eskerrik asko! Eta benga zuei. Gero arte!